Ez dakit zertan. Errepikatu zen galdera? Bai, badakit. Gintza laguna da aukera bat nire euskara hobetzeko, pertsona desberdinak ezagutzeko, lagunak egiteko, ni Errumaniako naiz eta aukera bat da beste pertsona bat ezagutzeko. Donostian bizitzeko gustatuko litzaidake betiko eta horrela euskara ikasi nahi dut. Normalean nik ez dauka lotsarik eta pertsona desberdina ezagutzen dut eta konfiantza daukat eta gustatzen zait plana hau lau pertsona egoteko, trago bat hartzeko, taberna batean elkartuko gara eta kafe bat hartuko dugu edo zerbait antzekoa. Gustora hitz egingo nuke zurekin ordu bete.